Sorrera be estatutotan isladatuta dago, hiru zutabe nagusi izan genituen kluba sortzeko garaian. Lehenengoa izango zen kirola bultzatzea, kasu honetan voleybola eta bereziki emakumeen edo nesken kirola. Bigarrenik, euskara indartzea, aritzea eta gure komunikazio eta jarduera guztiak euskaraz burutzea. Eta hirugarren zutabea, nazioartekatasuna. Ohitura daukagu Getxoko taldean ere euskaraz egiteko, entrenatzaileekin, gero entrenatzen gauden bitartean neskekin, eta gero azken urte hauetan ere aldageletan gero eta euskara gehiago erabiltzen dugu. Da nik beti konparatzen dut euskara kirolaekin. Azken baten kirolariak garenok, esportzu bat egiten dugu astero entrenamenduetan partidak irabaztea lortzeko. Baina ustez euskaraekin berdin egin beharko litzateke, hau da egunero hitz egin, Euskal Herri euskaldun bat lortzeko.